dugu Itziar Gandarias Goikoetxea. Itziar bilbotarra da, behar bada ezagutuko duzue bate baino gehiagok. Eta, bueno, psikologian lizentziaduna da eta Bartzelonako Autonoma Unibertsitatean egin zuen doktorego tesia. Eta gaur egun Deustuko Unibertsitatean irakaslea da. Bueno, Itziarrek bere ikerketetan, bueno, alde batetik, intersekzionalitatea edo elkargunea, euskeraz, bueno, horrela ere erabiltzen hasi gara, elkargunearen teorietatik edandu asko, generoa, jakina, eta baita ere migrazioa eta migrantekin, bereziki emakume migrantekin egin du lan, eta egiten du lan, bere ikerketak eta aurrera ateratzen. Eta zehazki bere tesi doktorala ere kontestu horretan egin zuen Euskal Herriko Emakumeen Mundu Martxa plataformaren barruan, bai? Horko praktikak eta landalana hor eginez osatu zuen bere doktore tesia. Bueno, gaur hitz egingo digu ba generoa eta hizkuntzen elkargunea eraikitzen, izeneko hitzaldia emango digu, ezta? Behar bada gogoratuko duzue, azkenengo saioan, saioa Iraolak, bere hitzaldi ederrura, bukatu zuela nolabait erronka batzuk edo azpimarratuz, ezta? Eta erronka nagusi bezala aipatzezun edo botatze zituen galderetako bazen, alde batetik, Euskal Herriko mugimendu feministak nola segi sakondu beharko luke bide euskaltzale batean edo euskararen alduntzea, normalizazioa, zabalkundea guzti horretan eragile izaten, ze bide egin beharko lukeen, eta horren aurrean ba, erronka berriak ditugula mai gainean aipatzen zuen, ez? Feminismotik eta euskaltzaletasunetik begiratuta. Eta gogoratuko duzu hor nola korapilo bat aipatzen zuen, ez da? Emakume migranteak Zumaiako kasua aipatzen zuen, Malen Etxeko emakumeak nolabait salaketa publiko bat egin zuten Olarro egunean, txosna jartzeko, txosna edo postutxoa jartzeko euskeraz hitz egitea baldintzetako bat zelako, ez? Alegia, korapiloa hor dago, eta feminismoak korapiloi bere barnean du, ez da? Orduan, galdera da, ze praktika nondik, bereziki nondik, zer emanez eta zer eskatuz, askatuko dugu, eta beste batzuetan ez, baina korapilo hori, ez? Itziar Gandariasek esan bezala, emakume migrantekin lan asko egin du eta egiten du. Eta orduan, esango nuke berak benetako praktikan, mugimendu feministak nolabait erronka horri praktikarekin erantzuten dio. Ba, modu diferentetan, aldarrikapen diferenteak eginez, gaia esplizitatuz, hizkuntzarena, hizkuntzarekin batera, ditugun beste menperakuntzen joko hori nola gertatzen den ere mai gainean jarriz, eta praktika batzuk abiaraziz, ba, nolabait hor alik eta modu berdin zaleenean korapio horiek praktikatik, alegia bileretan, ekimenetan, bestelako ekintzetan zer egin dezakegun, ba, botere harremanetako edo intersekzionalitatean elkargunean dauden menperakuntza diferente horiek eta guztiok ere gora eta bera gabiltzan horretan nola askatuko ditugun, ezta? Eta uste dute, orduan, erronka hori, saioak nolabait mai gainean edo galdera moduan jarri zeguna, zer eman, zer eskatu, nondik, nola gonbidatu, nola landu efektibitatea, nola begiratu berdineti berdinera, nola ikusi, ze desberdintasun ditugun, eta bereziki nola sortu aliantzak. Seguraski importanteena hori da, aliantzak nola sortu eta ez hainbeste zapaldu metroa martxan jartzea. Ez? Ni zu baino gehiago, ni zu, ez? Orduan, aliantzak nola egin, ez da? Bueno, ba, Itziarrek bere esperientzi aberatxorren berri ba, emango digu. Nau zunean? Bale, bueno, eskerrik asko, Lorea, ba, egindako aurkezpenagatik. Oso pozik eta emozionatuta nago hemen egoteagatik, orain dela bi urte,
uste dut, no, Usurbilen oso esperientzia polita izan genuen, eta bueno, niretzako plazerra, no, eta ore bat da, no, ba, UEUk eta Jakinek gonbidapena egitea, alde batetik, bueno, ba, oso mintegi arrakastatzua, no, izan tenari delako, eta baita ere hemen egoteagatik, bai, ni hemen ikasi nuen euskara, euskaltegi honetan, eta, bueno, ba, Kafaia Antzokia oso leku, bueno, oroitzapen oso politak ekartzen dit, bai. Baina, karo, aldi berean ere bai oso urduri, esan behar dut oso urduri, eta, bueno, erronka handia suposatzen du niretzako, ba, itzaldi bat ematea normalean, ba, ez duzu guztiz menperatzen hizkuntza batean, no? Batez ere jakinda, ba, agian gazteraz egingo banu, ba, askoz hobe, no? Moldatuko nintzatekela. Orduan, ba, prozesu, nola bizi izan dut prozesu hau, ere bai, konpartitu nahi dut lehenengo atalean, gero bigarren atal batean, ba, intersekzionalitate edo elkargune teoria hau zer da, zer ez den, nola erabiltzen ari garen, eta ze ekarpenak ekartzen ditu aztertuko dut. Gero intersekzionalitatea uztartuko dut, Loreak esan duen bezala, ba, emakumeen mundu martzako esperientzian, eta bueno, ba, bukatuko dut ondorio edo bueno, ba, hausnarketa batzuekin eta baita ere bueno, ba, galdera batzuekin. Bueno, ba, egia da, justu, no, ba, itzartze hau prestatu baino lehen, ba, saioaren, aurrekoaren, no, saioa, osea, itzartzea ikusi dut, eta aurrekoak ere, eta automatikoki mezu batzuk etortzen zizkidan nire, nire burura. Jo, agian zu ezara euskaldun petoa, no, hor egoteko, edo ezara izango gai, edo, bueno, pixka bat, no, zaugarritasun mai bat sentitzen nuen, eta esploratu nuen hori, ze, klaro, bale, ba, ez dut izango euskara perfektu bat, nire asentua gainera, no, ba, gazteleraz, gaztelaren eragina izango du, baina, klaro, justu euskaltzaletasuna eta feminismo ikastu horretan, ba, kontraesan batzen ni euskara puru bat hori aldarrikatzea edo pentsatzea, no, nik hori izan behar nuela. Eta ni tesiarako asko irakurri dut feminismo de koloniala eta txikanoak, eta gaur ikusiko duzue, ba, bidai bat izango da Gloria Anzalduarekin, ingo dugu bidai bat, bera da feminista txikana, txikana bada, eta txikanoak deitzen zioten be haien buruari, ba, estatu batuetan jaio zirelako, baina bere jatorria mexikarra zen, eta batez ere bere jatorria bazen Mexikoko indigenak ziren, eta orduan bera teorizatzen du bere esperientziatik, eta esaten du, jo, ni hemen jaio naiz, ingelesa dakit ikasi dut, baina estatu batuetan basaten duten nire ingelesa ez dela ona, bai? Eta ez nahi sentitzen estatu batuetarrak, baina beste alde batetik ingelesa dakidanez eta galdu dudalako, no, nire jatorriak, traizio bezala ikusten dut nire, no, jatorriarekin, familiarekin, Mexikoko, ere bai ez nahi sentitzen mexikar bat. Orduan, bueno, bera uste dute niretzako ekarpen oso interesgarriak ekartzen ditu, baita ere bai gaur egun, ba, zer da euskalduna izatea, edo ze, nola irudikatzen dugu, no, edo eta ni lehenengoa zer da euskaldun bat izatea. Orduan esan dut, bueno, ba, txikanoak eta Gloria Anzaldua esaten zuen arastasunaren logika, no, edo purutasunaren hori purua logika apurtu behar dugula, eta bueno, ba, horrekin pentsatu dut, ba, nire euskara traketz, no, edo euskara traketz baten alde ere bai, no, defendatu behar dugu,
ez dugulako hobetu behar, baizik eta ez dela, no? Ez dela porrota bat, baizik eta orain kontatuko dudanagatik, nik uste dut garaipen bat da. Eta orduan joan naiz nire esperientziara, no? Zergatik ni euskaldun berria naiz, zergatik ni, no? Ez naiz, no? Euskaldun zarra. Eta, bueno, ba, nik be ereduko modelu batean ikasi nuen, nire ustetu porrota modelu batean, bai? Nire ama Naparra da, Tafalla aldeko bat, Berbintzana, ez dakit ezagutzen duzuen herri txikitxo bat, Larragaren ondoan dago. Eta bueno, bera ez daki euskera, ez zuen euskera hasi, etorri zen oso gazte Bilbora, eta ba, berari esker ba, ni euskara dakit, bai, bera naiz eta euskera ez jakitea oso argi zuen nire neba eta biok euskera ikasi behar genuela, eta bueno, ba, horregatik negoziatu zuen nire aitarekin, eta zen iraita euskararena naiz eta bizkaitarra izan ba bosa sola, eta orduan iraita naiz zuen hori bai ba eskola katoliko batean, ezta, ikastea. Orduan bera bete esaten du nire ama negoziatu zuela eta bea lortu zuela ba gu beintzat euskara ikastea. Eta nire aita bizkaitarra da, baina ba frankismoak euskararen kontra egindako jasarpenen ondorioak bizi zituen. Ze nire amama Arratiako baserritarra zen, euskaldun zaharra, no? Bere ama hizkuntza euskera, eta naiz eta uko egin zuen euskarari, ba beti kostatzen zitzaion gazteleraz ondo, no? Hitz egitea. Artearrian jaio zen, eta bueno, ba, eskolan txikitatik gerra zibilaren garaian, hainbeste irain eta humilazio jasondoren, ba gaztea zenean Arteako tabernan lan egiten zuen, hor ezagutu zuen nire aititen bazen klase altuko hiri, no? Hirikoa, eta berarekin ies egin zuen, eta baserria utzi zuen, eta horrekin euskara, bai? Orduan, bere buruari zin egin zion, ba, bere seme alabak ez zutela berak jasan zuena berriro biziko, eta horregatik ba, haiei euskara ez irakastea erabaki zuen. Niretzako bueno, urteak eta urteak nik eman ditut ba, nahiko haserre, no? Nire amamarekin, eta bueno, ba, azkenean egia da, no? Zure asma hizkuntza mespresatzen duzunean, azkenean zure jatorria eta identitatea gutxi esten ari zen. Baina denbora segia da ba bere erabakia bizirauteko izan zen, no? Bueno, denborarekin horretaz konturatu naiz. Orduan naiz eta nire amama bere herritik, no? Bere baserritik arteatik joan eta herri urbanoago batera joan, ugaora joan zen, ba, bera oso argi zuen nahi zuela baratza bat izatea. Bai, hori izan zen bere aldarrikapena. Eta hor oso harro zegoen, ba, enbeste mimos zaintzen zuen loreetaz, beti izaten zuen ba, herriko arroza politenak zituela. Eta ni txikita nintzenean, konturatzen nintzen, bera eremu horretan, baratzean, ba, lurra eta naturalarekiko kontaktuan, bere buruari euskara hitz egiteko baimena ematen zion. Hortuarekin erlazionatuta zeuden hitz guztiek euskaraz egiten zuen, eta nik ikasi nituen ba, baratzeren inguruko hitz asko ba, berari esker, ezta? Orduan, hortuan geudenean, esaldi batzek trukatzen genituen euskeraz, alabaina, no, etzera sartu ginen bezain pronto, bera gazteleraz pasatzen zen, bai? Nire mama euskaraz hitz egiten zuenean, ba nik ikusten nuen ba guztiz transformatzen zen, bai? Abotza aldatzen zitzaion, ba libreago sentitzen nuen, no? Gorputza, no? Baita umorea ere, no? Asko zalaiago sentitzen nuen ba euskaraz berba egiten genuenean eta bere benetako nortasuna ateratzen zitzaiela konturatzen nintzen. Orduan, ezen bakarrik hizkera baten aldaketa, baizik eta bere jatorrizko mundura bueltatzen zen, no? Euskaraz hitz egiten zuenean. Bueno, nire amama eta nire familiaren esperientzia uste dut ez dela salbuespen bat, tamales, Euskal Herrian, no?
nire amama bezalako, ba, amama asko, no? Eta egon dira, eta estatu espainoleko hainbeste lurraldetan ere, eta niretzako konpartituko nahi dizuet, baina argian ikusitako bideo hau, ez dakite ezaguna duzue, hizkuntzaren memoria, Galizian egin dute, eta ba, amama asko hitz egin dute, eta bueno, nik hor bai errekonozitu nuen, ba, adibidez nire amamaren esperientzia, eta pizkatxo bat jarri nahi dizuet post minututan haien esperientzia ikusteko. Na cafetería e había pues, rapaces novos, bueno, rapaces e rapazas, ¿no? Novos. Non sei que foi o que dixo, estaban falando da non sei que, do galego e tal. Díxolle un ao outro. El gallego solo le habla a la gente cateta de pueblo. Era como muy indignante, como decir, bueno. Pues as novas xeracións creen que solo fala galego a xente cateta de pobo. Deixame coller a erva, deixame poñer no feixe. A cuestión era ridiculizar a todo e a toda canta xente falara en galego. Galego todo mundo, solamente os que falaron castellano, pois eran máis admirados, era a xente que se distinguía un pouco. Eu sentía unha especie de complexo e non sabía moi ben de onde me viña ese complexo. Naquela época eu vivía, sentía esa especie de discriminación que intuyes porque van con xestos, ou mellor con algún tipo de comentario, pero claro, non saben moi ben de onde ven. Entón eu cambiaba de idioma cando salía da casa. E chegaba á escola, falaba en español, e chegaba a casa e falaba en galego. Vieron como algo normal e natural, de, que la idea de tanto falar na escola como en calquer ámbito en castelán, fundamentalmente, e curiosamente, cando todo o meu ámbito era galego falante, non? No meu mundo era casi un elemento de prestixio. Bueno, casi non, era un elemento de prestixio para saber falar castelán, e falar castelán, falarlo ben, expresarte ben. Que querían educarnos en castellano. E nos en castellano non sabíamos. Entón, ese leña. Eu tiña unha amiguinha que era de Angrois. Entón, a rapaza falaba todo, como era lógico, en galego. Entón, esa boa muller, que facía? Ensañábase con ela, porque además nos pervertía a nosotras. Pegáballe nas mans que ás veces saíalle sangre dos golpes. A rapaza non se lle escoitaba un laio, pero os lagrimóns e que era horrible. Entón eu sacaba o mellor castrapo que podía. Había un par de nenas na miña clase, e esas nenas falaban galego, ou, bueno, intentaban falar castelán, pero o sea, falaban con dificultad, e eran nenas ademais, pois, así, imagino que tamén así, non sei se eran de orixe humilde ou que xa metías así todo no mesmo saco, pero desde logo lingüísticamente sí que se diferenciaban así do resto. E bueno, están un pouco crucificadas. Ela quería, pois, ser xente. Porque falando en galego, non se era xente. Eu formaba parte dunha charanca. E cando estábamos en plena actuación, a Guardia Civil mandounos calar, baixounos do palco e levaronos ao calabozo por cantar galego. As orellas de burro eran grandes, de cartón, e detrás, xa digo, un cartaz onde decía: yo soy una burra, yo no sé hablar. E un día na tenda, o meu fillo dixo: ai, papá, levas azúcar. E cando oio esa palabra, ¿no? Esa palabra, o a Suso, que atende a tenda, pois dixo: ai, azúcar. Canto me pegaron a min na escola por decir azúcar. Naquela época,
época pensabas que o castellano era o mellor. Era algo, eu entendo así, cando te fostes dando conta de maior de que tiñas que empezar a defender o gallego. Pero antes non. Porque antes o gallego era o plebeyo e o castellano era máis, e tú se ti querías chegar a ser como os do castellano. Puñíanos a man e coa unha vara cunha regla, cunha vara de esta de regla, ya. Esa rapaciña pudo medrar co renegando a súa raíz, a súa casa e a sí mesma. E ademais de darte conta, te dabas conta tamén da sorte que tiñas. Porque eu tamén miña de fora, eu tamén miña da aldea, eu tamén pero fora o castelán. E tu seu sentíame como salvada de todo o mundo, de suerte. Si é que alguén che escoitaba e falaba en galego era... Mira que burro. Como era un como muller ainda peor. Que pa. Como iba a mocear falando en galego? No, por favor. Deberíamos insistir en que a violencia non é só a que se produce pois no momento en que morre unha muller ou en que hai un maltrato físico moi forte ou un maltrato psicolóxico moi forte, senón que hai moitas violencias diarias. E hai unha violencia exercida contra as mulleres no feito de seren elas as que máis ocultan, as que máis invisibilizan, as que menos usan a lingua, as linguas propias, as linguas dominadas. Porque tampouco esta é unha cuestión do galego, senón que é unha cuestión que na lingüística está, digamos, que demostrada, non? Cuestións de intentar obter unha maior presión social, as mulleres son unha parte da sociedade que moitas veces abandonan as linguas propias para intentaren triunfar, igual que falan máis apropiadamente o estándar ou falan dunha maneira máis acaída o estándar, porque teñen maior presión social para utilizar o que son os patróns de prestixio. Porque xa bastante temos, non, con sermos mulleres, entón somos mulleres e queremos ser a máis traballadoras e queremos que se nos respeten os nosos dereitos e queremos ser tan valoradas nos as diferentes profesións como señores. Entón, claro, neste país, desgraciadamente, falar galego marca, con nota. E falar galego quere dicir dúas cousas, ou que eres unha bailaroca ou que eres nacionalista. Cando falamos de que as mulleres abandonan a lingua, moita xente di, como, como? Claro, non nos referimos ás mulleres populares, non son as labregas, as mariñeiras, que por suposto que falaron, non? As labregas de certos mundos, non? Senón as mulleres... Vale. Bueno, ben, oso interesgarria da dokumentala, bai? Asko se elkarrizketa asko ditu, baina bueno, niri lagundu zidan, no? Baita nire amamaren esperientzia ere bai, no? Ba, ikusteko. Eta Maria Raimondezek, bueno, ezagutzen duguna, bera Galiziakoa da eta, no, gaileguari buruz eta hizkuntzari buruz asko ikertu du eta feminismo dekolonialaren inguru justu asteburu honetan, ba, Bilgunek antolatu duen mintegi batean berriro elkartu gara. Bera esaten du hizkuntz hegemoniaren eta derrigorrezko elebakartasunaren eta generoaren arteko intersekzioak bultzatzen ditu emakumeak, ba, komunitate askotan bere berezko hizkuntza alde batera ustera. Gallegoaren kasuan, no, ikusten dugu ba hizkuntzaren estereotipoak, hizkuntza basatia, landugabea, no, emakumeak bere hizkuntza ustera presionatzen dituen aliantza bat eragiten duela, no? Izan ere, emakume horiek finak izan daitzen espero da, no? Eta bat esaten du, no? Gallegoarekin nola ezin dut ligatu, bai? Ezin zen posible ligatzea. Galiziako bideo honetan analizatzea eta hemen Euskal Herrian hizkuntzarekin gertatu dena ausnartuk, ba, nik uste aplikatu dezakegu edo ekarri dezakegu, ba, Glorian Zaldua, bai, hau autore txikano hau lehen aipatu dizuet, bera terrorismo linguistikoaren nozioa defendatzen du, eta nik uste dut honi buruz ere bai hitz egin behar dugula. Hau da, violentzia, no, bideoan agertzen den bezala, ez dela ematen soilik emakume bat hiltzen denean, baizik eta eguneroko violentziak ditugu, eta hori feminismotik
no? Ba, plazaratu ditugu. Eta emakumearen kontrako beste violentzia horietako bat, ba, hizkuntzarekin lotuta dago. Hau da, emakumeak direlako, ba, hizkuntzak dominatuak gehien gordetzen dituztenak. Beldur gabe nik uste hitz egin behar dugu, no? Hemen indarkeri linguistiko bat, no? Egon dela, no? Terrorismo linguistiko bat. Eta justu Gloriaren Zalduak bere Borderlands, no? Fronterak mugak liburu horretan, Ray June Smith aipatzen du eta hau bera oso, bueno, zuzenean, no? Esaten du, nork esaten du herri bati bere hizkuntza lapurtzea guda bat baino bortitzagoa dela, no? Hau da, batzuetan pentsatzen dugu, bueno, ba, agian hizkuntzarena ez da hain, no? Garrantzitsua edo hain bortitza, no? Baina berak, no? Horrek behintzat galdetzen du, ezta? Gloriaren Zalduak oso argi du. Bai, bera esaten du, ni naiz nire hizkuntza eta berak bera esaten duena esango dut. Así que si de verdad quieres hacerme daño, habla mal de mi idioma. La identidad étnica es como una segunda piel de la identidad lingüística. Yo soy mi lengua, ¿no? Ni naiz nire hizkuntza. Hasta que pueda enorgullecerme de mi idioma, no puedo enorgullecerme de mí misma, ¿no? Orduan, bera bai, ¿no? Ematen dio garrantziari, ¿no? Hizkuntzari eta, bueno, ba, nik justu aipu hau irakurtzen dudan bitartean, bastakit nire amama etortzen zait burura, ze uste dut, ba, bera berdina, ¿no? Pentsatuko zuen. Bueno, ba, pixka bat zarrera hau egin nahi, egin ondoren, no? Egin nahi nuelako, no? Pixka bat nire esperientziatik, no? Eta testu ingurua hortik abiatuta, ba, bigarren atalera pasatuko naiz, eta, bueno, interseksionalitate edo elkargune proposamen politiko eta teorikoa garatuko dut, eta garrantzitsua da esatea bi hitz hori, ez da bakarrik proposamen teoriko bat, baizik eta politikoa, eta ni horretan horretan sakonduko dut. Bueno, gaur egun interseksualitatearen erabilera eta bere jatorria kontutan izanek, bere ekarpenak politikoak garatuko ditut, eta gero, bueno, ba, emakumeen mundu martxaren esperientzian garatuko dut, ba, zenolako esperientzia izan dugu interseksualitate politikoa martxan jartzeko. Galdera bat dut, hemendik zenbat entzunda duzue interseksionalitate termino dago, edo elkargune terminoa, zenbat entzunda? Entzun duzue? Bai. Altzatu eskua, eh? Ez duz... Bueno, vale, no? Orduan ikusten dugu, bai, behintzat entzun, oza, hau da, ez da termino berri bat. Hala, beste galdera bat da, zenbat dakizue zertan datza? Zenbat... Gai zarete asaltzeko, ostras, itz potolo hau zer esaten duen. Zenbat uste duzue, bat, lasai, ez dizuet galdetuko, lasai. Baina zenbat uste duzue bai, nik, jo, ba, badakit, eta gai naiz asaltzeko pixka bat zertan doa, no? Zertan di joa termino hau. Bat, bi, iru, lau, bost, bueno, ondo. Egia da, no? Hemen ikusten dugunez, badirudi azken urteetan interseksionalitate terminoa gero eta gehiago entzuten ari garela, mugimendu feministan, vamos, ja gure komunikatu guztietan, no? Eta irakurketa guztietan, ja, ematen du jarri behar dugula hitz hau, bai? Batzuentzako, eta hau egia da, autore batzuentzako, azken hamarkadetan genero eta feminismo ikasketei emandako ekarpen garrantzitsuenetariko bat da, interseksionalitatea. Besteentzako aldiz, ba, modan dagoen neologismo besterik ez da, eta fidegaitzak agertzen dira, ba, gaurko erabilera akritikoaz. Eta honi buruz bai hitz egingo dut, bai? Ematen du ja jartzen dugula interseksionalitatea, eta ja, bumba, no? Diferentziak edo desadostasunak eta ezberdintasunak, bai, no, desagertzen dira edo soluzionatzen dira, no? Orduan, bueno, ba, horretan geldituko naiz. Dena delakoan argi dagoena da interseksionalitateak teoria eta praktika feminista zabaldu egin du, eta hori garrantzitsua da, nik uste ekarpen oso
bueno, potoloa eta, bueno, eman digu, no? Pixka bat zabaltzeko feminismoaren teoria, eta batez ere nik esango nuke genero kategoria, genero kategoriari arreta galarazi duela. Hau da, pixka bat genero kategoria deszentratu egin dugu, bai, feminismotik, eta hori ere bai ekarpen onak ditu. Bueno, zergatik intersekzionalitatearen hitza, bai? Nik idatzi nuen, no? Jakinen horre argitalpenean, ba, intersekzionalitate hitza esateko dugun zailtasunura ulertzeko dugun bera da, bai? Berena Stolke, antropologak, hausnartzen zuen arira, ba, beti daukagu joera, ba, ingelesetik hartzeko, ba, terminoak, eta zuzenean itzultzen ditugu, no? Edo hartzen ditugu, eta esaten dugu, ba, intersectionality, ba, intersectionalitatea, bai? Eta ez dugu gure testu inguru sozialera moldatu, no? Ez dugu moldatzen gure testu ingurua, eta, bueno, ba, egia da, hemen Euskal Herrian, ba, no? Lorea, no? Eta egon gara hitz egiten, bueno, eta bai bilgune, no? Beste hitz bat, no? Behar dugu, eta elkargune, no? proposatu dute. Uste dut, bueno, ba, jarraitu behar dugula pentsatzen, no? Eta batez ere zergatik bat askotan hartzen ditugu, no? Ba, elementu edo nozio teorikoak eta, ba, horrela, no? Itzultzen ditugu automatikoki. Bueno, ahoskatuz gain, praktikan eta egunerokotasunean zailtasunak izaten ari gara intersectionality terminoa erabiltzerakoan, bai? Gaur egun feminismo ekimenetan eta testuetan maiz aditz bezala agertzen da. Adibidez, no? Ba, mai inguru hau elkar gurutzatu nahi dugu, horregatuk, ba, emakume ijito bat gonbidatu dugu. No? Orduan, ematen du, no? Ba, aditza bezala, no? Eta horrekin ja, no? Emakume hijito bat, ba, jarri dugunez, ba, jazta, no? Intersekzionalitatea lortu dugu. Beste aukera batzuetan, adjetibo moduan erabiltzen dugu. Hau da, intersekzionalitatea pertsonen ezaugarri bat izango balitz bezala. Adibidez, bera oso intersekzionala da. Ordua esaten duzu, bueno. Horrek esan nahi du, badagoela oinarri bat intersekzionala ez dela. Adibidez, no? Esaten badugu bera oso intersekzionala dela, baten du gradu bat, no? Hor dagoela. Eta arrisku bat dago eta arrisku hori egiten ari gara, eta bada erabiltzea intersekzionalitate teoria bakarrik zapalkuntza anitz duten pertsonekin. Eta gero eta zapalkuntza gehiago, gero eta intersekzionalitate gehiago erabiltzen dugu, no? Orduan, hau da, zapalkuntza guztiak dutenekin, emakume, hijitoa, pobrea, ezgaitasun batekin, lesbiana, no? Eta esaten duzu ama, no? Zer da hori, no? Eta orduan horrela erabilita egiten duguna, zer da, ba, sujeto intersekzionalak eratzea, eraikitzea. Eta nolakoak dira, gainera, sujeto horik, ba, badira gabekoak eta defizitarioak, ezta? Eta batez ere, ba, gure laguntza, no? Edo politika adibidez sozialen publikoen beharra dutenak. No? Ni unibertsitateko irakaslea naizenez, ba, askotan, ba, gradu amaiereko lanak edo master amaiereko lanak zuzentzen ditut eta beti, no? Eske intersekzionalitatea erabiko dut, zen nahi dut, ba hori, ba, emakume ijitoak analizatzea. Ba, no? Zergatik, ja, automatikoki, no? Intersekzionalitatea. Zergatik ez dugu intersekzionalitatea adibidez privilegioa edo zuritasuna, bai? Ikasteko, hausnartzeko erabiltzen, bai? Erabilpen desegoki hauek, intersekzionalitate perspektiba eta tresnaren jatorrira eta definizera voltatzea behartzen gaituzte, bai? Lehenik eta behin, esan beharra dago, eta hemen daukat, Kimberly Crenshaw izan zen sortutako terminoa, baina, bai, bera terminoa sortu zuen, hau da, intersekzionalitatea, baina kontzeptua ez zuen bera sortu. Crenshaw, bera, jasotzen duen bezala, 1800 eta 1950 urtean, Sojourner Truth, no? Akaso ez naiz emakume bat, deituriko diskurtso emblematikoan, utzi zuen agerian nola emakume beltz eta esklabo bezala, bere esperientzia ez zuela zerikusurik emakume zuriekin.
Azken hauek, no, boskatzeko eskubidearen borrokan guztiz murgilduta zeuden eta bueno, bere esperientzia guztiz desberdina zela. Eta gustatuko litzaidake jartzea pixka bat bere diskurtzu sutsoa, ba, zuek pixka bat ikusteko nondik norakoa da. Abolitionist Sojourner Truth, who was freed from slavery in 1827, speaks to a gathering of feminists in Akron, Ohio in 1851. Well, children, well, there's so much racket there must be something out of kilter. I think twixt the Negroes of the South and the women of the North, all talking about rights, the white man will be in a fix pretty soon. But what's all this here talking about? That man over there says that women need to be helped into carriages and lifted over ditches to have the best place everywhere. Nobody ever helped me in a carriage, or over a mud puddle, or gives me the best place. And ain't I a woman? Look at me. Look at my arm. I have plowed and planted. I can work as much, no man can head me. I gathered in the barns, and ain't I a woman? I could work as much and eat as much as a man when I get it, and bear the lash as well, and ain't I a woman? Cheering and seen most of them sold off to slavery, and when I cried out in my mother's grief, none but Jesus heard me, and ain't I a woman? When they talk about this thing, what's that thing in the head? What they call it? Intellect. That's it, honey. What that got to do with a woman's rights, a Negro's rights? If my little cup won't hold but a pint and yours hold a quart, wouldn't you be mean not to let me have my little half measure full? Then that man there, that night, that little man in black, that he said, women can't have rights as much as men, 'cause Christ wasn't a woman. Where did your Christ come from? Come from God and a woman. Man ain't had nothing to do with it. If the first woman God ever made was strong enough to turn the world upside down all alone, these women together ought to be able to turn it back right side up again. And now they is asking to do it. The men better let them. Bueno, men. ¿Qué se pasa sin men? Vale. Bueno, hemen ikusi dugu, ezta? Sojourne Truth jarri behar gara hori 19. Mendean, bai? Eta diskurtzo hau bai askotan ziur ikusi duzu aipatuta, bai? Emakume beltzen teorian eta emakume beltzen testuetan. Gustatuko litzaiguke, no? Ba, dena, no? Euskeraz asko zabalagoa egon, nik ustet, horretan lana jarri behar diogu, eta baliabideak, eta batez ere pentsatzea, ba, nola, zer errestu aldu, bueno, ba, gure arteko bakoitzanok, nahi duen hizkuntzetan aritzea, no?
Hau da, azaltzea adibidez behin eta berriro zergatik da euskera postu politikoa, no? Gumundu martzak egiten dugu asanbladak hiru hilabetero, eta beti pasatzen zaigu, etortzen dela emakume adibidez, no? Bat, eta zaten du, baina zer egiten ari zarete, hemen, susurlariak, ez dakiz zer, ze denok, no? Ulertzen dugu asteleraz, no? Edo askotan, ba, presa daukagula, eta esaten dugu, jo, ba, egingo dugu taldeak, euskarazkoak eta gaztelerazkoak, eta gero esaten dugu, jo, baina hori ez da gure helburua. Gure helburua justu da, hain zuzen ere, banastea, no? Eta aprobetzatzea, hemen gaudela, normalean, gure egunerokotasunean ez gauden emakumeak, ostras, elkar egotea, no? Elkarrekin ezagutzea, eta naiz eta esfortzu eta alegin handia, guztien, eta guztientzako da esfortzu eta alegin handia, benga, postua egingo dugu, ezta? Eta orain gaude, adibidez, emakume mundu martza, erosi ditugu pinganilloak, no? Eta ja ematen du, bueno, ba, no? Ez dakit, hori egia da, eta nik gero kontatuko dut zergatik, nik asko defendatzen dut susurlariaren metodologia, baina egia da, salatatzua da, eta bueno, ba, pinganilloena, ba, askoz batzuetan erresten duela funtzionamendua, bai? Bueno, bigarren ideia, bai? Eta hau ja pixka bat lehen azaldu dut. Ez gara zapaldu bakarrak eta ez gara zapalduak bakarrik, bai? Hau da, konturatu gara bestea sujeto politiko bezala aitortzeko aurretik ezagutu behar zaitut, bai? Hau da, zu sujeto politiko bezala aitortzeko aurretik ezagutu behar zaitut. Eta honez gain, topaketak ahalbidete dute zapaldu eta zapaitzaren esperientzia konplejuago bihurtzera, no? Eta jakitetik, segu badakigu, no? Privilegiatuak garela. Baina beste gauza bat da korpustea, no? Alde batetik, badirudi euskaldun emakumeak ezin dugula, no? Aldi berean zapaltzeak eta zapalduak izan. Hau da, zapaltzalei posizio bat okupatzea beste goeratan zapalduak garela ukatu edo ezabatuko balu bezala. Baina mundu martza espazioak euskaldun feministoei aukera eman digu ditugun privilegioak sentitzeko eta gorputzeko. Gorpusteko, ez bakarrik jakiteko, no? Hau da, gorpusteak zalantzarik gabe beste toki batean jartzen gaitu. Zergatik ba deserosoa delako, bai? Mingarria, deserosoa, bai? Orduan eta horrela adierazten du, no? Bilgunekoak. Mundu martzako espazio askotan sentitu dut privilegiatua naizela. Naiz eta euskalduna izan, naiz eta zapalduta egon, naiz eta emakume boiera izan. Nire privilegio batzuk ikusi ditut, gorputzean bizi izan ditut. Oroitzen naiz nola Bilboko asamblea batean emakume bat zegoen. Bizi zena baserri batean etzeko langile interna moduan. Eta etorri zen asambladara bere egun libre bakarrean. Asanblada bukatu ondoren, eraman nuen nire kotxe zazpeiteara eta han lan egiten zuen baserritakoak joan ziren bere bila. Asanbladara, Bilbora, etorri zen autobusez. Han utzi, baserrian, no? Eta gero esaten nion neure buruari. Ni nire kotxe etortzen naiz eta pentsatzen ari naiz asanblada eta gero hartuko ditudan, no? Poteetan eta zer egingo dudan. Eta emakume etorkinoek lanera bueltatu behar zuen eta bere asteko egunek libre bakarrean militatzen ari zen. Egoera horietan, no? Privilegioa oso argi, no? Sentitu izan dut, no? Kontatzen du. Orduan, eta beste alde batetik, no? Emakume etorkin dagokionez, euskaldun feministekin elkar egoteak eta ezagutzeak askotan feministen iruditege homogeneoa zabaltzera lagundu du, bai? Hau da, ez direla zapaldu bakarrak haiek, no? Emakume migranteak, no? Eta adibidez, aipagarrena izan da euskararena, no? Irian, edo tamales, no? Bilbon bizi garenentzako eta Bilbon bizi den, edo Bilbo hondian bizi den emakume etorkin batentzako, egia da, eta haiek horrela esaten dute, bero egunerokotasunean euskara oso gutxi entzuten duten. Bai? Oda, mugitzen diren espazioetatik, bai? Oso gutxi. Eta harreman oso txikia dute, no? Euskara hizkuntza eta kulturarekin, galdetu beharko genuke zergatik, no? Eta emakume, no? Desberdinen zapalkuntza eta adibidez, no? Emakume batentzako oso adierazgarria izan zen, ba, euskaldun, no? Feminista bat galdetu zion. Hau, hitz hau gazteaz oso ondo dago egina, no? Horrela ondo dago esan da. Eta gero, no? Bueltatzerako esaten zian, jo,
ez du menperatzen gazteleraz, ez da? Badakit, badaude batzuk, hori, saltasunak dituztela euskara, baina bizitzeare bestearen, no, esfortzua berarekin, no, ulertzeko gazteleraz, eta konturatzea, ba, arazoak zituela, adibidez, berarentzako berria zen, ze 10 urte daramatza Bilbon, eta ez zuen inoiz bizi, no? Orduan, esperientzia horik, hartu dezakegu, bakarrik, ba, hori, isolatuak bezala, baina nik ustet, aukerak ematen digute, ba, mugimenduak egiteko. Eta azkenengo ideia bada da, ba, niri asko gustatzen zaidana da, ba, nola behar dugu aliantza politikoak egiteko, ba, aliantza emozionalak, afektibitatea, no? Eta uste dut ere bai zaioak aipatu zuela, no? Eta nik esaten du intimitate politiken beharra behar dugu, no? Arda, lehen aipatzen dudan nuen bezala, no? Elkarrekin egotea ez dela nahikoaren arira, elkar ezagutzeko hurbiltasun espazioak ezinbestekoak izan dira guretzako, bai? Ba, diferentziak hor zeharkatzeko, no? Eta batez ere hurbiltzeko, no? Adibidez, galdetzen nuenean, no? Zer suposatzen zen susurlaria izatea, no? Emakume euskaldunentzako, no? Zunola bizi izan duzu hori susurlatzea, no? Eta oso gauza polita eta interesgarria, no? Topatu nuen elkarrizketetan. Eta esaten zuen, susurlariak, no, asanbladaren kideak izanez eta itzultzaile profesionalak ez direnez, itzulpena egiten duten bitartean harremana sortzen dute, no, emakume etorkinekin. Hau da, iritzia, komentarioak, bromak ere bai konpartitzen dira, no? Eta esaten zuten, niretzako oso espazio informalak ziren, bai? Itzulpen espazio horik, no? Eta ondorioztatzen genuen, no, ere bai espazio horik, ba, intimoak zirela, ze askotan zu zaude bestearen belarrian, bai? Eta esaten zuen, jo, ze fizikoki ze gertu nagoen, no? Eta esaten zuten, espaziorik zaintza espazioak ere bihurtzen ziren, eta gehiago elkar ezagutzeko espazioak bihurtzeko aukera dute, bai? Eta horrela esaten du, no? Kide bat, no? Itzulpen momentuak elkar eragin ditzakezun momenturik hurbilenak dira. Zaintza espazioak dira niretzako. Agian pertsona horrekin gehien hitz egiten dudan unea da. Itzulpen literaletik haratago elkar eragin une bat da, no? Eta orduan nik esaten nuen, ez dakit ondo edo txartu itzultzen zuen, eta ez dakit asanbladako funtzionamendurako susurlariarena egokia den ala ez, baina haiek bai esaten zuen, en momentu horietan, bai, gauzak pasatzen ziren, eta elkartzen zirela, eta, no, ba, hurbiltzen zirela. Orduan, zentzu horretan, itzulpenaren uneak ulertu aldira Sara Amet, bai, bera da, ere bai, teorika dekolonial bat, proposatzen du intimitatearen politikak izan aldirela, bai? Itzulpenaren une hauek. Hau da, hurbiltasun politika hauek entzumena, hitz egitea eta gertutasunaren bidez, banaketa eta urruntze fisikoa eta batez ere emozionala apurtzea lortzen dute. Konturatu gara, intimitate politika hauek gehiago garatu behar dugula, no? Adibidez, hau da gure urrengo pausuak, no? Asambleetatik kanpo, bai? Da, gure egunerokotasunean, no? Elkartu behar gara, no? Ze, bale, no? Asambleako zondo daude, baina ze pasatzen da, no? Eguneroko bizitzan. Eta, bueno, horregatik gure esperientziatik argi ikasi dugu, ba, aliantza politikak egiteko lehenengoz, aliantza emozionalak, no, egin behar ditugula. Eta amaitzeko, ama, datu zaitu ez dute ordua, nada, lau ondorioak, bai, oso labur. Pizka bat, no, ondorioak bezala, lehenengoz da, ba, nik ustet ekarpen hori, no, Lorenz Aldua, no, osenki eta horrela, no, estali gabe esaten duenean terrorismo linguistikoak itzekin beharra dugula, ba, nik ustet, bai, honek ze impactua izan du emakumengan, no? Ba, hemen Euskal Herriko emakumengan,
no? Hainbeste amama edo ama, no? Ba, nire historia bezala, ba, esan duenean ez uste dut asko daudela, no? Hau da, violentzia ez dela ematen soilik emakume bat hiltzen denean, no? Emakumeren kontrako eguneroko violentzak daudela, eta bata hizkuntzarekin lotuta dago, emakumeak, no? Direlako ba hizkuntzak dominatuak gehien gordetzen dituztenak. Nik uste, bueno, ba, agian hortik hildo bat, no? Irekitzen dela. Bigarrena da, anizketasunaren kudeaketa saia, lan handia dakar, no? Eta kostatze egiten dela, no? Eta hau garrantzitsua da, ze gaur egun oso modan dago anistasunaren hitza. Eta ez bakarrik modan, baizik eta beti anistasuna entzuten dugunean, zakitaina irudia da, denak alaiak, kolore desberdinetako jendea, koloretsua, alaia. Eta nik uste kapitalismoa oso ondo bereganatu du eta despolitizatu du hitz hau. Eta nik esperientzietatik, no? Eta ikertu dudanaganatik, uste dut ikasi dugula anistasuna saia dela eta batez ere kontraesanak eta gatazkak ekartzen dituela. No? Eta hori, ba, ez da erraza. Eta ez gaude ohituta, no? Gatazkei aurre egiteko, ez gaude ohituta gatazkak bizitzera. Hirugarrena da, ezberdintasunak ere bai abagune, no? Ezinbestekoa da gure identitateak mugiarazteko, bai? Nik uste dut bestearen diferentzia da, no? Beti, no? Ba, gure identitate edo, no? Beti normaltzat hartzen dugunatik mugiarazten gaitu. Diferentziek interpelatzen gaituzte, gure zentraltasunatik mugituz, no? Maria Raimondezek, no? Esaten duen bezala, eta horretan datza bere indarra eta potentziala, no? Diferentzien potentziala horretan datza, no? Mugiarazteko kapasitatea dute. Ohartaren gaituzte gure privilegioez, ez kulpa sentitzeko, baizik eta errekonozitzeko eta horien ardura hartzeko, no? Ikusi dugunez, posizioez hegemonikoak okupatzea, no? Giltzarria izan daiteke bestearen zapalkuntzetara hurbiltzeko. Bestearekin batzeko eta hortik eraldaketarako atea, no? Irekitzen du. Eta amaitzeko, no? Gerturatze politikak behar ditugu, no? Politika intimoak, no? Aliantza, no? Desberdinak egiteko, no? Eguneroko topaketak, no? Horre emango delako hurbilketa bat, baina horretarako ezin dugu ahaztu, no? Kontradizioak eta gatazkei tolerantzia garatzea ezinbestekoa da. Eta, ba, zirkulu amaitzeko, Gloria Anzalduarekin amaituko dut, zebera oso argi, no? Ere bai usten du, no? Aliantzak soilik eunduko ditugu, pres baldin bagaude, botere eta menderakuntzaren aurrean, gatazka eta kontradikzioi atea irekitzeko. Eskerrik asko, eta, bueno.